Ni Juan Manuel Etxebarria Aiesta, nire izen osoa, eta Juan Manuel etxean eta Seberion, eta handik kanpora, Labairun esate baterako Juan Manu, gero Derioko ikastetxean hasita, Itziar Garaizar hasiatan Manu deitzen, eta oin handik arrezkero Manu izenagaz ezagutzen dago mundu guztiak, eta badaukate organista famatu bat, Aita Paskola Barturen, bera bakarri deitzen dauz Imanol, eta arro dago gainera bera bakarra dalako. Ni seminarioan sartu nintzen 1960an, eta han ezagutu neban, beste askoren artean, teologoa zala gure Mikel Zarate handia. Egon ziren, Mikel bera egon zen parrokia baten, eta Andoni Garrikatxea Etxebarria be abade eginda, eta gero horrek etorriak zen Deriora, gure hezitzaile edo, eta Mikelen kasuan irakasle alde batetik, eta gero 6. kursoan retorikoak esaten jakon gure garaian, seminarista denporan, edo abadegi denporan, eta gure zuzendari espirituala izan zen 6. kursoan, Mikel Zarate. Guretzako eredu eder bat, eta gainera oso hurbila, zekara, bera lezamako euskera ondo manejatzen eban, eta gero landu ebai, zeberak teologo zala itzuli eban bere lehenengo librua. Eta bera oso gizon landua zen, eta guretzako eredu handia zekuk herriko euskera genkian, baina Mikelen bitartez hasi ginen alfabetatzen herriko euskeratik literariorantza. Gero Derioko ikastaroan egingo zan bidetik, hau da, badakigunetik ez dakigunera, Bizkairatik gero batura izango dana. Horren dino, Mikelen denporan batuarik ezegoan, hau 76an zan, eta batuaren lehenango bilera arantzasun 78an egin zan. Orduan, gu aurrelariak izan ginean Mikeleri esker. Guk Euskaldunok Mikelen esku egon ginean, eta erdadunei ostera Don Carmelo etxe nagusiak emoten hotzien eskola, gu Mikelegaz. Eta gogoan daukat, hor egunean batzuk nokatarako notarik onena, eta antxe daukat Mikelen lehenengo matrikula euskeran. Bai, gure zuzendari espirituala izan zen, eta hori eukidugu guk kurso guztietan, txikitatik hasita. Lehenengo urtean, Iñaki Txezarraga, Zean Itarra, eta holan joan gara urtero zuzendari espiritual bat, eta horreketin euskun, alde espirituala gidatu, eta, beragaz, bere gelan berbetan edo konfesionarioan, astero konfesatzen ginen beragaz, 6. mailan, eta harreman estu auki gendun irakasle moduan eta zuzendari espiritual moduan. Begira, nire kursoko bi, Iñaki Jauregi, abadea, eta Jesus Mari, Boiar, bata da Azpekoa, Marzanakoa, eta bestea Aulestiekoa. Da hori joan ziren Madrilera eskola txapelketak egon ziren pelotakoak. Eta Bizkaian klasifikatuta joan ziren Madrilera, finalera eta irabazi. Eta etorri ziren irabazita Deriora barriro, bestakinok esan hotzen Mikeleri, Mikel, Iñaki Jauregik eta Jesus Marik Boiarrek txapelketa irabazi horiek eta. Txapelketa irabazi, Madrilen, 2 partidue, horren kontra. Da, orduen, Mikelek esokan lagunik eta hartu eban beste pelotari nahiko ona, hori gurukursokoa, Seba Zangoitia, Zean Urikoa, esan hotzen, aurrean ongoaz, zabalean, eta nik ingoia beste guztia. Da, horrengunean partidue, da gu ikusle, gizan da, euskoaz galtzen dago partidu, seminarioko tokia esaten jakon ondoko frontoia, eta hasi zen partidue, da, Mikel gerota beruago, beha azkenean galdu. Da galdute, azarrea momentuan azarre bizia, da beste isilik, zuzendari espirituala eta irakaslea, ezin gindu nolango aspamentu handiripe egin, da, danok apal gaur erekutara, ez da? Da, gero torri zen kontua. Gero, astero, konfesinio egin behar Mikelegaz, zuzendari espiritualagaz, da Iñakik eta Jesus Marik niri Imanu. Joi aurretik ia Mikelek zelango egoera doia zelan dauen, zelan jongo gozakegu konfesetan partidu irabazitek gero. Da, nire horintzen konfesetan, da esan hotzen, zoazi lasai, ze Mikela lasai dago eta ez dut uste akordun dugunik pelota partidue. Da, ala, nioazian nire ostean konfesetan beste biak.